kartzelan nola. Xantziaten petxuko gaitzekin jola. Radioa pasa zuen da, petxuko gaitzekin, nola esaten da? Tuberkulosa. Tuberkulosa. Mo? Ni ondo nao, nik ez dakotolako gauzik esan nion nola esan. Ui, zu, tuberkulosa zaude. Eta soikion jarri zizkian, zeak. Bokalak. Bai, eta negan etortzen zionen kuartoa eta dana, besteke bai, dana bokalakin. Ama uste honen honitzen nola. Eta egon zen? Etortzen zen, promenada? No, zaten nion. Bakarrik uste nioen ba, behera. Toki zikin baten. No, zaten nion. Ama uste honen honitzen nola. Eta azkenean etorzitzaian batz. Bupu ez hortire. Atera zuke ezea bozgala, ez da guzu ezer da. Eman nioen fresinesa eta dana eman nioen, Azerketa egiteko. Zea ikustea, radiotan ikustea. Orduan ikusi zuten nonbait ez zehola, nonbait besteen, ez da gize pasako zen? Kontu bat. Bai. Eta santziaten, atera zazuke, Inez, parrezan etorri zitzaian.